aritoak berezkoa dau, hori, topeka... Bai. Nondi dator hori? Oin, gitxia gehiago horre aldande joten da. Nondi datorne bereze, horrek hori berezku egiten dabe, baina batzuk oso flojuk izaten die. Orduan horbe, txakurren laintzik, elegiduen biozu, una zein jan aprobien bestikin, eta topeka itxiko gogu deukenak, aurrera egiten dau, da bestiek atzera. Behin tope bat edo bi emondakun igerretekun, atzera. Orduan aflojue, batzu flojuk izaten dira, afuera. Da aurrera egiten dauena, asitxi. Hori, berez, etorriko da, arituak ardi ikaz egoteko besteak azburrukan... Bai, karo, horrek zelosa zuien, eurek, erre bainun alkarrekin deusen nien, inkluso adarra apurtu behitzitzia, eta batan bate, jota, bertan hilbigul, ze hain terko paretan die, orduan ondino begeia berotzen die, eta handik etorten da hori, temi hori, handik etorten da temi, baina ostantzine, arizek gero, aparte preparau bida tope garaku, aparte preparau bida, aparte gobernau bida jokuk eta itxeko. Oin, eze bizinorako ez da egiten hainbeste importantzia.